hasteko, azken hamarkadatako politikaririk emblematikoenetakoa izan da Euskal Herrian. Izan ere, diktadura osteko lehen lehendakaria izan zen, Jose Antonio Agirrerekin lotzen gintuen ura, eta gainera suertatu zitzaion, ba, hori, autonomia estatutuari esker sortu zen Jaurlaritza hori eta administrazio hori diseinatu eta edukiz betetzea, eta hori egintzun parametro moderno batzutatik eta gainera herri ikuspegi sendo batekin. Egia da, ardatza hori politikoaren ibilbide politikoa dala, ez da? Baina dana dala bere alderdi personala jasotzen da, nola ez, biografia izanik. Basi bere jatorritik eta familitik, ikasketak eta bar, eta baina ez hori bakarrik ere. Gure arteko solasaldiak izan dira, benetan hori tertulia modukoak nola bait, eta hor gauza askotaz hitz egin dugu, eta hortaz, itzen dugu baita ere, bizitzaren filosofiaz, berak ze filosofia dokan. Eta, sentipenez, eta, bere bizitzan markatu duten gertakariai buruz, eta hori dana dago. Minutu bateko bideoak egitera ohituta egon ondoren, olako arnasa luzeko kazetaritza lan bat egitea, benetan oso eskergarria da, ezta? Ez bakarrik alde hortatik, lan moduaren gatik, baita ere nori buruz izan da lan hori, eta hori Garaikoetxea bezalako pertsona batek, berak daukan, maila intelektualarekin, berak daukan, baita humore zentzuarekin ere, benetan hori, oso ikaragarri atsegina izan da berekin buruz buru aritu ahal izatea.